Hemen publikoan ditugu Antxon eta Edurne Izagirre, beraz, zuena da hitza. Eskerrik asko. Edurnek eta Bilok gaur onartu dezuen Jurramendi pasealekuerako plan horri buruz hitz egin nahi dugu. Eta hasteko gaur goizean atarian irakurri dut Tolosako udalak sari bat jaso duela jasangarritasun alde egiten duen lanarengatik, egin duen lanarengatik. Eta nire artean pentsatu dut haze paradoxa. Gaur onartuko dan plana nire ikuspegitik jasangarritasunaren aurka hartu den erabaki ondinetako baita. Eta esango du zergatik. Gaur hartu duen erabaki horren ondorioz, gure biziguneak eraitsi egingo dira. Allapur eraitsi egingo da. Allapur da Jurramendi ibilbide horretan goiko partean dagoen bizigunea, bizigune bakarra gaur onartu duzuen plan horren barnean. Izenak Allaflor, hortik dator Allapur, baserri askotan bezala Flores izena azaltzen da, eta Tolosako leku izenen artean aipatzen da aila horrek, aurretik jartzen zaion aila horrek adierazten nahi du kale etxe bihurtutako baserria dela. Beraz, plan honek baserri bat ere suntsitzen du. Baina bati bat gure bizigunea da, orain arte izaten jarraitzen du orain ere. Eta kontua da, nola iritsi gera ona. Eta hori ulertzeko 20 urte atzera egin beharra daukagu. Orain 20 urte, zorionez, edo niri tokatu zitzaidan Tolosako alkate izatea. Eta Larramendin, lehen olatzek aipatu duen bezala, Boi Gorostidi eremua zegoen industriaz beteta. Eta Tolosako udalean gauden alderdi politiko guztiak, Alderdi Popularra, Partido Sozialista, Euskal Alderdi Jeltzalea, EA eta Euskal Herritarrok, ados jarri ginen enpresarikin batea, komunizala, Tolosaren garapen urbanistiko egoki bat egiteko, enpresa horiek hortik ateratzea. Eta ados jarri ginen baitere, ekipo egoki bat behar genula plan hori garatzeko. Eta horrela ados jarri ginen, Juanjo Gurrutxagari ematea proiektu hori garatzeko tekniko modura. Gogoratu nahi du, Juanjo Gurrutxaga izen handiko arkitektua da, denok ezagutzen duzue. Etxe honen berritzelanetan parte hartuzun, Zerkausiaren berritzelanetan parte hartuzun, Jurramendiaren berritzelanetan parte hartuzun, eta denok ontzat eman genuen Juanjo Gurrutxaga izatea. Eta bagenuen baitere ekipo tekniko egoki bat udaletxean. Hirigintza burua Arantxa Arrazola eta Ainara Sagarna arkitekto modura. Eta iruditzen zitzaigun persona egokiak izan zitezkela plana garatzeko. Juanjo Gurrutxagak egin zuen lehen proposamenean, eta esan genion baldintzak izan behar zutela batetik, enpresa horiek ateratzeko finantziamendua lortu behar zala, etxegintzen bidez. Beste aldetik dentsitatea inguruan zegoen antzekoa behar zuela, eta parametro urbanistiko guztiak bete egin behar zituela. Bide horri jarraituaz egin zuen proposamena jasotzen zuen
480 etxe bizitza egingo zirela, edo proposatzen zuen berak egitea Larramendin. Aurkeztu zuen bere proposamena, alderdi politiko guztiei, eta enpresariei ere bai. Faltazan adostea, alderdi politikoen artean. Enpresarik ez ziren ados egon, beste eskatzen zuten 650 etxe bizitza egin behar zirela. Eta gure artean izan genituen eztabaida guztietan, proposamen hori ez zuen izan nahikorik, guk ez genuen, nahikorik, Euskal Herritarro bezala, gehiengoa izateko eta plan aurre emateko. Eta beste alderdi politikoak elkartu ziren enpresarien eskaeretara. Beraz, 2003a iritsi zenean, ez zuten behar izan gu baztertzeko gehiengorik nahikoa izan zuten Audientzi Nazionalak gure taldea ilegalizatzea, eta horrela naiz eta gu hauteskundetan aurkeztu ginen, zinegotzi ilegalak bihurtu gintuzten. Baina jarraipena egin genion udal jardunari. Garai hartan, gehiengoa Euskal Alderdi Jeltzalea lortu zuen, eta Jokin Bildarratz izan zen alkate izendatua. Eta berak hartu zuen Larramendi garapenaren ardura ere. Baina nolakoa diren sorpresak. Larramendiren ez ziren eraiki enpresarik esaten zituzten etxe bizitza guztiak. Ez da ere Juanjo Urrutxaga esaten zutena. Juanjo Urrutxaga baztertu izan zen. Naiz eta udalak izendatutako arkitektua izan. Hitz egiten ari zila negoziatzeko prozesu hortan, etorri zen diru gehiagokin amenabar. Eta 800 etxe bizitzatik gorako baldintza jarri zuen Larramendi garatzeko. Ez enpresarik esaten zutena 650, beraz gehiago, noski, enpresari gustora. Eta hau izan zen, Larramendi da, pelotazo urbanistiko haundienaren, edo azken urtetako haundinaren ondorio bat. Espekulazio urbanistiko haundinetako baten ondorio bat. Hainbestekoa da, nun teknikariek lehen aipatu ditut, Arantxa Arrazola eta Ainara Sagarna, ez zutelako planaren aldekorik ematen, manpara baten atzea baztertu izan ziren, alkatetzaren aldetik. Eta espreski arkitektu berri bat behatzez izendatu ekarri zuten justifikatzeko Larramendiko plana. Baina ez da hori bakarrik. Foru aldundiak ere kontrako iritzia eman zuen. Zergatik eta parametro urbanistikoak betetzen ez zirelako. Halako etxe bizitza kopuruak eskatzen ditun berdeguneak inon agertzen ez zirelako, ezin zirelako. Aldiz, gogoan dut, Juanjok egin zuen 480 etxe bizitzako plangintza hartan, nola gune berdeak agertzen ziren, eta ure baizala eredugarria. Zukolatz esan dezu Larramendi eredugarria bezala, ez da hala izan. Baina bitartean gu ilegalizaturik geunden 4 zinegotzi hoien artean, edo 4 zinegotzik, epaitegira eraman genuen plana. Eta epaitegiak arrazoia eman zigun. Larramendiko plana ilegala zen. Bitartean hori jakinaren gainean, bazekiten
hori bultzatzen ari zirenak ilegaltasun batean ari zirela. Trikimailuak erabili zituzten, zein izan zen trikimailua? Plan orokorra egitea. Eta plan orokorraren barnean sartu zuten Larramendi. Eta plan orokorraren barnean Larramendin ez zeuden gune berdeak Jurramendira eraman ziren. Han bazegoen, mantxa berde bat jartzeko nahiko toki. Eta horrela, onartu zen Larramendi. Plan orokorrak, plan partzialak edo ematen ez zion, babesa eman zion Larramendiri 800 gehiago etxebizitza egiteko. Horrela onartu zen. Eta gaur onartu duzuen plan hori, horren ondorioa da. Beraz, ezin da aztertu gaurko plana Larramendin egin zan astakeri hura kontutan izan gabe. Eta Jurramendira eraman ziren, Tolosan egin behar ziren etxe askoren zona berdeak, antxe, kokatu ziren. Bueno, horra iritsita bi modut zeuden, Jurramendin parke bat egiteko. Eta hain zuzen ere, logikoena litzateke udalak fundazioarekin egiten du akordio bat erosteko. Kontutan izanik gainera udala fundazioko kidea dela. Ez, hori etzen egin. Hori egiteko ordez, Jurramendiko eremu zabal batean, 156 etxe bizitza egiteko plana onartzen da. Eta hor tartean, Allapur sartzen dute. Fundazio Muñoak dituen lurrak 183 suposatzen du plan osoartik. Gureak, edo Allapurrek 153. Proportzio eta badira lur gehiago, baina horietaz nik ez da izango. Gaur egun Allapurren 5 familia unitate bizigea. 5 familia unitate horietatik 4 egin dugu nolabaiteko ibilbide amankomuna. Hasiera batean, Allapurren konsolidatzeko. 2008an plana onartu zenean, edo plana onartu baino lehen hobeto, 2006an, onarpen prozesua hasi zenean, presentatu genuen Tolosako udalean, data ez daki seguru, dokumentu bat Arantzadiko kide bate prestatua, eta han esaten zuen Allapur baserriak 16. Mendeko erreferentziak bazituela, eta eskatzen genuen horren defensa. Gaur egun, baserri horretan, 6 etxe bizitzak kokatzen dira. Eta eskatzen genuen planetik kanpo uztea, Allapur. Gauza bera eskatu zuten Jurramendi pasalekuan beheko partean dauden beste 3 bloke, etxe bizitza bloke haiek. Haiena onartu zen eta gurea atzea botea izan zen. 2008an onartu ziren arauak, baina gure onerako, segurasko, krisia handi bat etorri zen, etxe bizitzaren krisia, eta neurri batean lasaitu ginen pentsatuz, ona iritsi aurretik, hor daukate Laskorain Goikoa, hor dago Olarrain, hor dago Amaroz, badago nun garatua Tolosa, eta hau
pakean utziko dute. Bitartean gure etxe bizitzak ordenazioz kanpo egon dira daude. Horre suposatzen duen guztiarekin. 2016an jaso genuen Fundazio Muñoaren gutun bat. Esanez, paua martxan jarri behar zutela eta gurekin hitz egin nahi zutela. 3 bilera izan genituen. Lehen bileran aipatu ziguten, gugean nagusiak eta zuei VPOko etxe bizitzak edo tokatzen zaizkizuenak, emango dizkizuegu eta plan aurrera teatzagoaz. Gure asarre handia izan zen eta esan genien aizue, guk hemen bizi nahi dugu, zue baditezue zuen lurrak, egintzazu zuen plana. Eta aurrera jarraitzeko eskatu genien, ez genuel teknikokin hitz egin nahi, o teknikokin bakarrik. Fundazio Muñoa bere osotasunean han presente egotea nahi genuela, edo hori zor zitzaigula. Eta horrela, egin genituen 3 bilera horietako bitan, behintzait, erretorea bera egon zen, eta faltan bota zintudan, olatz, fundazioko kide bezala. Zeren gure asmoa fundaziokin negoziatzea zen, gure asmoa zen fundazio esataizu, guk hemen bizitzen jarraitzen nahi dugu, badaude irtenbideak goazen udalera. Kontutan izanik gaur desegindan akordio edo plan akordio hori zegoela, akordio horren barnean iritsi ziteken akordio batetara Allapur konsolidatzeko. Eta 3 proposamen egin genizkien, idatziz. 3 bilera eta 3. bileran erantzun ziguten udaletxera etortzekotan prest zeudela, baino bakarrik udalari galdetzeko ea zer tokatzen zitzaigun guri, baina ez beste ezertarako. 2017an gure abokatua jaso zuen Sukia eraikuntzaren dei bat esanez, Lurramendiko lurrak berak erosi zituela eta berak garatuko zuela plana eta gurekin hitz egin nahi zuela. Nolabait negoziatu nahi zuela gurekin. Eta hortan saiatu gera, baina inondik inora ez dugu posible izan Allapur konsolidatzeko akordiorik, baizik, gaur onartu duzuen plan hau izan da horre guztiaren ondorioa. Jarraitzeko nik Edurneri hitz eman nahi diot, pixka bat egiten dugun balorazioaz eta berak ere hitz egin dezan. Nire izena Edurne da, eta Elizaran Izagirre familiaren alaba naiz. Eta, hasiera baten saio honetan zer eta nola esan pentsatzen jardun nunen, pentsatu nun alderdi pertsonala alde batera utzi eta hirigintzaren ikuspegitik eta arkitekta bezala nire formazioak eskaintzen didan jakintzetatik abiatuta, arazoaren ikerketa kritiko bat egitea, ez? Baina, berehala jabetu nintzen hori ezinezkoa zela, banaketa hau egitea alde pertsonala alde batera utzi eta azterketa hori erabat modu, ikuspegi arkitektonikotik edo hirigintza ikuspegitik egitea, ez? Eta feminismoan, mugimendu feminismoan badauko gaipu bat esaten duena pertsonala politikoa dela, ez? Eta hemen ere, iruditzen zait, pairatzen ari garen bidegabekeria ez dagoela gizartearen arazo kolektiboetatik aparte. Orain guri tokatu zaigu arazo honen erdian egotea, baina ez gara lehenago ere beste milaka familia eta pertsonei tokatu zaie, merkatuaren eta interes ekonomiko pribatuen menpe dagoen politika hauen biktima edo kaldeak jasotzea, ez?
Eta bildurra daukat, gauzak aldatzen ez baitugu ere, hemendik aurrera ere, beste kaltetu asko izango direla, ez? Horregatik, Aiapurko bizilagun modura eta Elizarani Izagirre familiako alaba modura bizi izandakotik abiatuta eta sortutako ezinegonek bultzatuta, hainbat hausnarketa partekatzea gustatuko litzaidake. Etxebizitzaren arazoa, gaur egun gure gizarteak duen arazo potolo eta konplexunetako badala iruditzen zait. Izan ere etxebizitza duin bat edukitzea, esan dezuen bezala, oinarrizko eskubide bat dela ez dago dudarik, hori jasotzen da giza eskubideen oinarrietan ere, baina errealitatetik oso urruti dago. Etxebizitza espekulaziorako erabiltzen den momentutik, ez? Etxebizitzak erabilera balioa, bien de uso, izan ordez, truke balioa, bien de konsumo hartzen duen momentutik, eta herritarren beharrak alde batera uzten dituen momentutik, ez? Orduan, gehiago eta gehiago akumulatzen nahiak agintzen du guda honetan. Eta horren adibide garbia da, Antonek aipatu duen Larramendi auzoguneko proiektua, eta hura diseinatzerako orduan, harturiko erabakiak, ez? Nire ustez, herritarren ongizatea inundik inora etzan kontutan hartu. Baizik eta, enpresa zehatz batzuk gehiago irabazteko estrategia bat izan zen. Prozesua legala izango da, baina etikoki ez zaigu zuzena iruditzen inundik inora. Eta zergatik esaten dugu ez zaigula zuzena iruditzen, justuki Antxonek aipatu dituen arrazoiengatik, ez? Batetik, gaindimensionatuta dago bertan eraikitako etxebizitzako purua, eta bestetik, berdegune horiek, hau da, hirigintza parametroek exigitzen dituzten berdegune horiek, iruditzen zait logikoena dela, bertan kokatzea, ez? Edo bestela, ez dakit, Larramendiko bizilagunek ez dituzte berdegunea behar, edo ez zait buruan sartzen nola liteken horrelako erabaki bat hartzea. Eta gauza bera ikus dezakegu Jurramendirako pentsatutako planarekin ere. Udalak berdegunea eskuratzeko berriro ere etxebizitza merkatuaren mesedera harturiko erabakia izan zen. Hau da, 151 etxebizitzen negozio horrek ordainduko du berdegune publikoa. Hemen ere ez da interes publiko lehenetsi, ekonomikoa baizik. Baina udalak, seguraski herritarren gozamenerako berdegunea egin nahi duela erakutsi nahiko du, ez? Ezkutuan utziaz, horren atzean egon dian irregulartasun guzti hauek, ez? Eta zentzu horretan, Fundazio Muñoaren jokabideari buruz ere oso kritikoa gara. Irabazi asmori gabeko erakunde bat izanik, negozio operazio batean sustatzaile izatea, kaltetu garenak kontutan hartu gabe, ez zaigu onargarria iruditzen. Eta gainera ez da publikoa zenbat diru jaso zuen eta zertarako erabiliko duen. Orduan ez dakit, hori olatzukidezaren einean azaldu aldi guzun, hasiera batean esan ziguten, beraiek etxe bizitzak nahi zituztela, zertarako zien aita, bertako Jurramendi zarretxeko dependentzia txikiko jendea bertan hartu alizateko horrelako etxe bizitzak nahi zituztela, eta hori zala beraien asmoa. Baina, orain dakigunaren arabera, ez dago horrelako akordiorik eta ez dakigu zer gertatu den beraien irabazi guztiekin. Orduan, lehen esan dudan bezala etxe bizitza arazo konplexua da, eta askotan aipatu dezue arazo konplexuek konponbide sinpleak ez dituztela behar, ez? Arazo konplexuak konponbide konplexua beharko dute. Eta seguraski bide desberdin asko konbinatu beharko dira etxe bizitzaren auziari aurre egiteko. Adibidez, parke publikoan ditu, eta horretaz gain, alkileren prezio erregulatu, etxe bizitza hutsen birgaitza bultzatu, eta bar. Baina horren ordez, interes ekonomiko pribatuen baitako eredua bultzatzen da soilik. Hau da, nire ustez, konponbide erreixena beste aukera edo alternatibei ateak itxiz. Bota eta eraiki politika,
eta espekulaziorako eszenario paregabea gelditzen da etxe bizitza merkatua kontrolatzen duten gutxi batzuen esku. Beraiek kontrolatzen dituzte salmenten prezioak, eta zeharka baita alkilerrenak ere, ez? Orduan, Jurramendiko planari dagokionez, argi izan behar dugu plan honek ez duela etxe bizitza arazoa konponduko, eta bildurra ematen dit ea ez ote duen larriagotuko. Segurazki udalak herritarren artean saldu nahiko du etxe bizitza sozialak egiten direla, baina ondo begira jarrita oso eskasa da plan honetan garatzen den ikuspegi soziala. Eta, markatu, berriro gatozen Aiapurrera edo Aiaflorrera, eta bertako ondarean arreta jarri nahiko nuke. Kaseria Aiaflor 3 etxe bizitzek osatzen dute, Aiaflor handi baserriak, Aiaflor txiki baserriak eta Bentaberri etxe bizitzak. Artxiboetako bilaketetan aurkitutakoaren arabera, Antxonek esan moduan, Aiaflor baserriari egiten zaion lehen aipamena 16. mendekoa da, eta gure arbasoak, bildutako dokumentazioaren arabera, 19. mendean agertzen dira lehen aldiz. Gure amaren birraiton amonak, Aiaflor baserri handian bizi ziren, eta garai hartan unitate familiar bakarra bizi zen bertan. Bekaldean animalientzakoa izango zen segurazki, ganbaran usotegia, eta beraiek erdiko solairuan biziko ziren, baserri tipologiako banaketa ohikoantzat hartuta eta ditugun argazkietan erreparatuta. Denbora joan ala, baserriaren egiturak eta aldatuz joan da, eta baserria garaiberrietara oso ondo egokitu dela esan daiteke, edo hori iruditze zain neri behintzat. Momentu batean, etxe bizitza unitate bakarri izatetik 6 etxe bizitzetan banatzera pasatu ziren, gaur egunera arte. Baserri inguruan baratza, arropa garbitzeko aska eta bizilagunek elkar banatzeko patio ere gaur egun urte mantentzen da. Eta bizitza komunitario egiteko aukera eskaintzen digu etxe inguruak. Behin Aiapur eremuak izandako bilakaeraren errepaso eginda, demagun gaur egun etxe bizitza gehiago eraikitzeko benetako beharra dagoela, eta hau dela lekurik egokiena horretarako. Aiapur etxe inguruaren berritze eta kontserbazio prozesu bat abiatu ordez, eta hau proiektu berrira integratu ordez, irutze zait, aukerak bazeudela, eta gainera proiektu berriari aberastasuna ekarriko liokela, horren ordez, bota eta etxe bizitza bloke berriak egitea hobetsi da. Mantentzeko proposamen guztiak atzera bota dira. Orduan, honekin kontutan izan behar dugu ondare kultural eta arkitektoniko bat desagertu egingo dela, beste eraikin askorekin gertatzen den moduan, eta ondaren aurrean jarrera hau nahiko arriskutsua iruditzen zait. Gure herrien identitatea, bizi-ohiturak, baloreak, hizkuntza bera, borratzera edo desagertzeko arriskura eraman dezake. Maiz pentsatzen dugu ondarea babestea, pare bat baserri babestu eta museo bilakatzea litzatekela. Baina bai ondarea, bai kultura ez dira gauzak kristalizatuak eta denboran zehar aldatuz doaz. Eta ezin ditugu museo batean gorde, nire ustez. Eta horren aurrean, importantea iruditzen zait, ondare hau gure gizartean integratzea, belaunaldi berriek eduki dezaten kontaktua ondare berri honekin eta jakin dezaten zein garrantzitsua den ondare hauen mantentzea. Ze museotan uzten baditugu edo iruditzen bazaigu ondarea babesteko nahikoa dela olako keinu batzuk egitea, belaunaldi berriek ez dute eskrupulorik izango hau guztia desegiteko. Orduan, ez dakit konturatzen garen zein larria den, naiz eta baserriak ez egon katalogatuta, ez eduki beste baserri batzu dituzten bereizgarriak edo ez izan interes arkitektoniko berezikoa, oso importantea iruditze zait, edo zein ondare lehenik eta behin zar berritzeko edo mantentzeko apostu egitea. Eta nire ustez Tolosak behar duen politika zer berritze politika bada.
zarkitua dagoenari alternatiba bilatzea. Badakigu Tolosan 500 etxe bizitzatik gora daudela hutsak, eta horren aurrean ere alternatiba bilatzea behar beharrezkoa iruditzen zait. Bueno, bukatutzat emango dut, ze bestela asko luzatuko zaigu, baina bukatzeko plan honetan garatuko den etxe bizitza ereduari buruz bi aipamen egin nahiko nituzke. Etxe bizitza eredu bat bultzatzea eta beste alternatibei muzin egitea ezin da arinki hartu. Etxe bizitzek zer eta nola bizi baldintzatzen gaituzte. Gure bizioiturak moldatzen dituzte, nola harreman du esaten digute. Erosketak non egin, zein garraio mota erabili. Baina eskaintzen diren etxe bizitza gehiene egileak botere ekonomikoarekin eta araudiak egiten dituzten boterekin lerrokatuta daude. Eta horren arabera diseinatzen dituzte. Horrek daukartzan ondorio guztiekin, ez? Eta gainera sinestarazten digute hori dela aukera bakarra eta ez dagoela alternatibarik honi beste mota bateko etxe bizitza ereduak eskaintzeko herritarrei, ez? Orduan, nabarituko duzuen bezala, samina, asarrea eta tristura handia daukagu, baina espero dugu mendikan aurrera, beste mota batetako plangintzak aurrera ateratzea Tolosan, eta nun herritarrak diran bertako herritarren beharrak asetzen dituen. Horixe. Eskerrik asko bioi, Antxon da edurne suposatzen dut ez dela erresa izan, onaino etorri eta esandako danak esatea eta errepasatzea. 20 urte atzera bota duzu, Antxon, ez? Nik guain ez dauzkat baliabiderik, ez dokumentaziorik olako erantzun luze bat emateko, baina, interesa eukiko bazen dute ez dagoat inolako eragozpenik beste gune batean olako bilera bat egiteko, eman dituzuen arrazoi bide guzti horiei erantzun bat eman ahal izateko ahal dudan neurrian eta gauden momentuan gaudena. Baina esateatik, aipamen zuzena egin didazulako, guk alkatetza hartu gendunen garai harretan eta ikusita egoera zeintzan orduan, bai lehen etxi gendun Muñoa Fundazioan, hortzeuden propietarioekin adostasun batera iristeko. Eta nolabaite eskatu zitzaion Muñoa Fundazioari udaletxetik ahalegin berezi bat egitea. Bai Muñoa Fundazioari eta bai Sukiari. Eta bilera horietan eronek parte hartu nuen, baina zuen aldetik zuen ordezkari legalak, zuen abokatuak parte hartzen zuen. Egia da ni alkatea Muñoa Fundazioan parte dela, bere garaian Antxon suposatzen dut zu izan zinen bezala, ez? Muñoa Fundazioan estatutuak berritu izan dira orain gutxi, eta neonek fundazioan bertan planteatu nuen, azkenean udalak interes publikoa lehenetsi behar duelako, eta Muñoa Fundazioak fundazioaren interesak lehenesten ditu, eta agian batzutan egon daitezke interes batzuk eta besteak kontradizioan gerta liteke. De hecho, plangintza honekin izan ditugu baita ere, gure gora berak, Muñoa Fundazioan barruan, naiz eta gero akordiotara iritsi gean eta aurrera egin genuen, ez? Eta gure asmoa hori zan, ez? Adostasunetara iristea. Eta, adostasunak lortu zirela, aipatu zidaten eri behintzat, baina, gaia oso zaila da. Muñoa Fundazioaren helburua zitzegin duzu baita ere edurnek eta aipatzeatik Muñoa Fundazioak ditu helburu batzuk estatutotan jasota daudenak, azkenen Muñoa gizonak bere patrimonioa fundazioari uzten dionean, helburu jakin batzukin uzten dizkio eta helburu horiek bete behar ditu Muñoa Fundazioak, ez? Orain, badauka patrimonio bat oso importantea izango du, operazio honen ondorioz, eta hori kudeatu egin beharko du, eta erabaki beharko du nola. Eta hor fundazioen legea oso garbia da, diru hori, helburuak betetzeko erabili egin behar da, ezin da erabili gabe utzi. Orduan, erabakitzen jungoa dira, bai Antxon.
dela akordiotara iritsi gerala, eta bat, akordioa... Guk akordiotara iristeko tokirik egokiena iruditzen zitzaigun propitatearekin zala Fundazio Muñoarekin, egin genizkion proposamen batzuk. Horietako bazen, gu geratzea, Allapur geratzea bertan, konsolidatzea, eta han galduko luketen eraikigarritasuna, areai erastea, ez? Hori izan proposamen bat, ez? Konsolidatzeko egin genituen bigarrengo bat, eta hirugarrena zan, beste erremedioik ez da horrela esan diogu Zukiari. Hau ez da gure borondatea, gu behartuta gaude zurekin negoziatzen, eta bi aukera genituen. Edo geratu ertzainak atera arte, edo aukera bakarra zena negoziatzea. Eta norbaitek, olako gauzak entzuten dirako, pentsatu lezake, baina lehengo etxearen ordez orain emango dizua, berria. Ez baina, guk ez dugu, gu galtzaileak era zentzu hortan. Dauzkagun espazioa, daukagun askatasuna, daukagun bizitza kalidadea, daukagun baratza, daudan zuhaitza duen landareak, horiek tiestotan izango ditu. Orduan, bazeuden beste aukera batzuk, baina batzuk horregatik, eta hau Fundazio Muñoari esan geni, ez genuela ulertzen, irabazi asmori gabeko erakunde bat horrelako kontuetan aritzea, eta gainera bizi izan genuen trataera, etzan gure gustokoa izan. Zuzen ere, gu ginen eunetik bikoa edo hirukoa. Eta beraiek euneko 83 zuten. Eta badago, beste zati bat ere, baratzak eta dituztenak eta agian gustora daudenak, horri errentagarritasuna ateratzeko, baina bizigune hori galdu egingo dugu. Eskerrik asko, Antxon eta Edurne, jasota gelditzen da zuen iritzia. Zerbait aipatzeko? Bai, hasteko eskerrik asko zuen testigantzangatik eta pentsatzen dut, olatze esan dizen bezala zaila izango zala, nik uste horrelako galera bat ematen danen, galera emozionaloi ia min fisikoa eragitea iritsi daitekela, ez? Nik lehen hitzein deunen Jurramendiko plan bereziari buruz aipatu dut, ez? Espero ezagun urrungo plan orokorrak herriaren beharrei erantzun eta hiri antolamentu jasangarri eta eurekatu bermatuko den tresna, eta eskerrik asko Edurne esaldioi garatzeagatik eta esateagatik bazein dian norabideak, esan deuna, berritu etxe hutsak berrerabili eta eraikitzen dana bazentzuz eta behar den neurrin eta mimoarekin. Eta nik egia esan enuen zuen kasua ezagutzen, nekien ze pasazan eta nolako, nik uste urbanistikoki ezala bat ere zuzena izan Larramendin egintzana, eta nik hoi beti pentsatu dut ez nola posible herri baten zonalde berdeak hortik 2 kilometrota kokatzea, ez? Hoi arauak nola baimentzen duten, ez? Eta pena dala, zuen kasuan, drama pertsonalaz gain, ondarea ere galdu dala, eta ez gehala izan, denok gai, irtenbide egokiago bat bilatzeko denontzako. Bai, nik ere bai, ni handuk ez zain handuk ez dut itzeiten, baina Antxon eskertu egizuet ez, egintako ekarpenagatik. Egia denetzat, ustekabe bat izan dela, zeren ni proiektu ni buruz nuen
bestik informazio mota, eta logikoki, oain kontrastatu beharko dut, oain arte nuen informazio, zuek emandoko informazioarekin. Baina, bueno, berriz eskerrik asko. Tortagatik, eta, bueno, jarraituko deu, hitz egiten, eta alde neinan, zaituke, gauza bidera zen, alde neinan. Konforme galdera erreguan kontua orduan, zerbait badezute aipatzeko. Bai, lehenik aipamen txiki bat, likidazioaren gaia jorratu dugunean, Begoña zuk leporatu iazu respetu falta, ez? Behin eta berriz argi utziet, ez dio dala saiari egozten atzerapen hori baizik eta udal gobernuaren jardunari. Orduan, mesedez, eskatuko nizuken nire hagotan hitzoiek ezartzea, zein ningun momentu da ez esan, eta gainera, pertsonalki, plenoaren aurretikan ere, hori zein da daukat Paulinorekin, eta berari inongo momentutan ez diote gotzi atzera panene. Hori zuen interpretazio izan daia. Oso ondo baino ez erretiratzen esan dakoa. Ez dula erretiratzen esan dakoa. Beste aipamenik Ander? Kristina. Bai, ni, bueno, besteik ez pixkat, harrituta gelditu naiz, gu pleno hontan ikusten genuen pixka saltxe ondala dekretun kontuakin, ez? Adibidez, eondia berri emate batzuk plenora ekarri ez dianak dekretuak printzipioz ez zeudelako, sinatuta ez zeudelako, gero ikusi dugu gaur atzo sinatuta zeola alkateak sinatu barzun dekretua, ostalarien diru laguntzarekin lotuta zeon, txikikerik dirudite. Osea, txikikerik izan daitezke, esan nahi dut. Hoiek ekartzen dituzten erabakiak ze magnitude edo ze ondorio dauzkaten ikusten danen, ez? Esan nahi dut, dekretu bat ez sinatzea, gai zerrenda itxita egon aurretikan, ze txikikeri izango dan, benetan diru laguntza bat zalantzan jartzeko edo ez, ez? Baina jakin nahiko nuke, edo kontatu nahiko nituzke, zenbat aldiz aurpegiratu zaigun guri administrazio prozedurak eta epeak ez betetzea. Zenbat herritarren eskaerak geldituko zian jaso gabe edo aintzat hartu gabe epeak bete ez dialako. Zenbat ezin egon sortuko zitun epeak bete behar dialako eta espaldin badet hemen sartzen eta ezagize ez dialako, ez diatel diru laguntza emango, ezingo dete obra egin, olako kontuak, ez? Orduan, ez da kritika hutsa, arrazoiak dia eta txikikeri bat iruditu dezaken arren, arrazoia da eskaera bat egiteko. Beste guztiei, herritarrei, langilei eta oposizioari ere bai, hain zorrozki betetzeko eskatzen zaizkigun epeak eta tramiteak eta gobernuak ere bete ditzala, eredu emateko besteik ez baldin badare. Mila esker, Kristina, prozedurazko gauzaz ari zea, baina epe horiek eta badute bere garrantzia, eta hori ziurtatzeko hemen daukagu Begoña Garmendia, ziurtatzen dizut, hemen, prozedura betetzen ez bada. Bueno, nik mesedez gauza, eske nire desasosegoa nolabait adierazi nahi dut pleno honetan teknikoak diren gaie buruz ematen etengabe eta gai teknikoen nik sentitzen dut egiten ari den erabileragatik. Normalean ez dut olako adierazpenik egiten, baina nik uste dut eta mesedez eskatzen dizuet, osea hor gertatu izan da gauza bat, nik uste dut ez dela bere kontestutik atera behar, egia da espediente horiek zeudela prestauta eta faltatzen zan dekretuen sinadura. Arrazoi horiengatik
nik idazkari bezala naiz responsablea, ze sartzen den gai zerrendan, eta orduan hartu zan aukera, eta nik ez dut inolako irregulartasunik ikusten alde hortan, osatuta zeuden espediente horiei buruz osatuta, faltatzen zan sinadura. Hori bai, egia da, baino edukia, kontu hartzailearen txostena, eta bar. Ni jakin, benetan, ez dakit, uste dezuen lekukoa zeatela, zer ritmotan gabiltza hilabete hauetan. Nolako estuasuna pasatzen nahi gehan. Eta nik uste dut, arazo tekniko bateagatik, mesedez eskatzen dut, teknikoen arloan utzi eta mesedez debate politikotik atera. Mila esker, Begoña. Beste aipamenik? Zatxe bat bakarrik. Esan nahi dizuet, Gipuzkoako pentsiodunak aste honetan zehar bizikleta martxa bat antolatu dutela, pentsio publiko duinak eta murrizketarik ez lelopean, eta bizikleta martxa hau larun bat honetan egiten du da bere bukaera ematen du Donostian, eta Tolosar guztiei, herritar guztiei gonbitea luzatu nahi diegu, bertan larun batea arratsaldeko 5:00 alderdi ederretik abiatuko den manifestazioan parte hartzea. Eta ea guztion artean azkenen lortzen dugun 1.080ko gutxieneko pentsio duin bat. Animatu herritar guztiek bertara joatea. Eskerrik asko. Mila esker, Garbine. Besterik? Bai, ni bukatzeko. Alde batetik, minutu baten, adierazten dudan ondo, gure harridura, desadostasuna eta kezka adierazi nahi dugulako Euskadiko Auzitegi Gorenak Irungo udaltzaingoaren hizkuntza eskakizunaren inguruan eman duen epaiaren aurrea. Eragin digu harridura, desadostasuna eta kezka, zergatik herri honek bizi duen errealitatearen kontra dagoelako, erabaki honek erabat urratzen dituelako herritar euskaldunaren hizkuntza eskubideak, euskal erakundeen autogobernua ahultzen duelako eta udalen autonomia mugatzen duelako. Eta egoki eta beharrezkoa jotzen dugu Irungo udalak aurkeztu den errekurtsoa. Eta hoi babestu egiten dugu. Eta bestaldetik baita ere, salatu nahi dugu hizkuntza gutxituen legea partzialki ezeztatu duelako Frantziako Konstituzio Kontseiluak. Ez atzera bota du partzialki hizkuntza gutxituak babesteko eta promozionatzeko legea. Uste du molak legea izena duena, eta legaren 4. eta 9. artikulak atzera bota ditu, 4. murgiltze ereduaren inguruan, eta 9. ine erabileraren inguruan. Beraz, bat gatoz, Seaskaren lehendakarekin dako adierazpenekin, nun esaten duen erabaki politikoa izan dela Frantziako Auzitegiak hartu duena. Bat gatoz baita ere, Jagene Etxegarai Euskal Elkargo presidenteak, nun bere kritika gogorrekin, eta azkenik bat gatoz Euskaltzaindiaren esanarekin, nun esaten duen Frantziako Errepublikako eskualdatuko hizkuntzak oztopatu eta 2. mailan utzi nahi dituela auzitegi horrek. Hoxe eta egiten nuen adierazpena. Eskerrik asko, Xabier. Paulino, zerbait aipatu nahi? Bai, ez ni bakarrik kreditu aldaketen dekretu horien inguruan azalpena emateko, berez asmoa eta horrela egintzan batzordera, antolakuntza batzordera, nahi eman zan gaia 2 kreditu aldaketen azalpenak, bai 2. espedientea eta 3. Bigarrena kreditu txertaketaren 2. zatia eta 3. kreditu gehigarri bat alkateak onartuta. Hori astezkenean zan batzordea, eta espedientea prestatuta zegoen, baina likidazioaren itxiera etzan egin ostegun arte. Ofizialki, 2 kreditu aldaketan espediente horiek finantziatzen dira diruzaintzak erakinakin kalkulatuta zeuden, baina nahi iritziz daiten ofiziala oraindik ez zela eta likidazioa oraindik onartu gabe zegoela. Orduan, ala eta guztiz ere informazioa nahi eman zan eta batzordera eraman zan gaia, bertan eman zen informazioa,
Eta gero, ekitaldia itxi ondorenen dokumentua jarri ziren firmara, eta batek eta bestetik, deialdia egin behar zanen plenoarena oraindik sinatu gabe zeuden dekretu horiek, eta horregatik erabaki izan kanpoan ustea. Nik uste ez dela besteik iruditzen zitzaigula, iritsiko ginala, likidazioaren itxierarekin, eta ez ginen iritsi. Hori besterik ez. Nik gauza bat bakarrik gehitu nahi nun, eta nahi dut argitu, inongo momentutan ez degula jarri zalantzan teknikoen lana. Dekretu horren sinadura zeinen ardura da? Esan nahi dut, alkatearena ez da? Bat neria. Aurrenekoa neria. Orduan sentitzen dut. Orduan barkamena eskatzei zuet. Zuei dagokizuen, zuri dagokizuen arduraren gatikan. Baina alkatearen sinadura behar da, sinatuta zeon? Alkateak sinatze ditu, behin idazkariak sinatu ondorenean beti. Ez aurretik, nik idazkariaren oniritzi gabe ez ditu sinatzen. Orduan kasu hortan, barkamena eskatzei zu egoina. Eta alkateari. Baina bai eskaera egiten jarraitu, zentzu hortan eredu izaten. Konforme. Gaia argituta eta amaitzeko, nik bukaeran aipatu nahi dut Fernando Cosio, 2008ko Euskadi Ikerkuntza Saria eman diotelako, bere kurrikuluma behiratzen aritu naiz eta izugarria da, egiten ari dan lana, dituen lorpenak eta egindako ikerketa guztiak, oso gizon inplikatu izan da Euskadin zientziaren aurrera bidean eta kudeaketan, hainbat karku bete ditu Kimika Zientzien Fakultatea dekano gisa, eta Euskal Herriko Unibertsitateko ikarketa eta nazioarteko harremanetarako errete orde gisa. Gaur egun, 2009tik aurrera, Iker Baske Zientziaren Euskal Fundazioan zuzendari zientifikoa da. Ez dut bere kurrikuluma irakurriko, ez denukeelako bukatuko oso berandura arte, baina bai aipua egin nahi diot, saria eman diotelako, Tolosan bizi den kantabriarrari, eta Bejon Deiola, naiz eta idatziz ere zoriondu deten, uste dut merezi zuela, olako sari batek aipamena egitea osoko bilkuran. Eta datorren bilkura arte berriz ere, ohikoa bihurtzen nahi denez, herritarrei eskatu zuhurtziaz jokatzeko, oraindik ere neurriak bete behar ditugula tamalez, ea egoera hau danen artean gainditzea lortzen dugun. Mila esker den hori eta gabon.